Belen Arrondo naiz, Arabarra, Gazteizko Euskal Herria Bilduko zerrenda burua, izango naiz. Eta orain arte, bueno, profesio zirakasle, azken urte luzeetan sindikalista. Eta, bueno, momentu honetan ilusioz beterik, erronka berri baten aurrean aurkezten, erronka berri baten aurrean nago, eta aurkesten naiz e, garai berri hauetan herri honi ba bueno beste aukera batzuk e, posible direlako behar direlako eta presnagolako horren alde lan egiteko